Bukatzen mesedez. Arratsaldeon a todos. Arratsaldeon. Ongi etorri prentsa aurreko honetara. The Impossible filmai dagokiona. Ezinezkoa. Esail ofizialean lehiaketatik kanpo proiektatzen dena, haien interpreten artean badakizue dagoela Ewan McGregor, gaur gabean Donostia saria emango zaiona. Ewan McGregor's gain, gurekin gaude prentsa aurreko honetan, zuzendaria Juan Antonio Bayona, gidoilaria Sergio Sánchez, Maria Belón, historia inspiratu den persona, Belen Atienza, filmaren ekoizlea, eta Pauso Balsile, Mediaseteko kontseilari delegatua. Eta galderei ekin aurretik hitz batzuk zuzenduko dizkigu. Eskerrik asko, arratsaldeon. Film bakoitza fede ekintza bada. Guillermo del Torok txiki aurkeztu zigunean el orfanato proiektuarekin, hori fede ekintza izan zen, eta oso film ona eman ziguna. Urrengo fede ekintza Baionak itzuli zigun, Hollywoodeko kantuei jaramonik eginez, eta gurekin lanean jarraitu duenean film baten bila. Horrek erakusten du ez dela beharrezkoa norbere herrialdetik irteteko, zinema egiteko. Ez dela beharrezko Estatu Batuetara joateko, film handi bat egiteko, nik uste The Impossible honekin gertatu dena. Harekin eraiki dugu, bilatzen genuen etorkizuna, tsunami baten antzera, izan ere, sartu baizan gure bizitzan irratiz egindako elkarrizketa bat, Mariari egindako elkarrizketa, orduan Belen, Enrique eta Jota entzuten egon ginen, Madrileko gure bulegoetan, eta han, egia esan, han aldatu zen gure historia. Ze ideia guztiak aldarazi bai zizkigun Marea Ark. Ideia ezinezkoa baina gehiago sinestezina zen egin alizatea, gogoan dut Alvarorekin, Buxinirekin, Telecinco Zinemakoakin izketan, esan niela, erabakitzen badugu egitea, amaiera arte egin behar dugu, eta film oso handi bat egitea. Edo oso handi egiten duzu, edo ongi egiten duzu, edo bestela hobe da ustea. Uste dut ongi egin dugula. Filma ez dakit, pensatzen dut, ikusiko zenuten, ikusi ez duzuenok, ikusiko duzue, familiari egindako, maitasunari indarrari egindako himno bat da, eta une honetan, nik irakurri dudan metafora oso garrantzitsua da, alegia familia bakoitzak bere tsunamia daukala, bere zailtasun uneak, baina maitasuna eta maitasunaren indarra handia baldin badira, horri esker, edozin zailtasun gendi daiteke, eskerrik asko, Joda, eskerrik asko, Maria, eman diguzun aukeragatik. Primera pregunta. Lehen galdera, mesedez. Iuganik galdetu nahi niot, ea nola sentitzen den Donostia saria bere adinean hartzean, eta komenta dezagula ea nolako izan zen egin duen bidaia onaino etortzeko. Sare sozialetan ere partekatu nahi izan zuena, eta zergatik egin zuen hori? Eskerrik asko.
bidaia hain da luzea eta bakarrik nebilen bidaiatzen, eta horren pensatu nuen, bueno, bihurtuko dut halako argazki proiektu bat denbora pasatzeko, orduan aireportuetan bai, baina airean ez. Hala ere ohore handia da benetan hemen egotea, beti gustatu izan zait ona etortzea. Ez dakit, enez gogoratzen, noiz egon nintzen Charlotte Gravesekin, Trainspottingekin egon nintzen, eta Moulin Rougeekin. Hori gogoan dut. Eta Moulin Rougeekin gogoan dut, etorri nintzenean, sentitu nuela halako emozio uin handi bat, sinestezina, energia uin bat ikusleen partetik, filma ikusi aurretik eta ondoren ere, beste inon sekula ikusi ez dudana, oroipenean geratu zitzaidan, beraz, beti izan du zinemaldi hau bihotzean, eta oso pozilengoen jakin da honetoriko ginela The Impossible filmarekin, eta oso pozik sari bat emango diatelako. Ezak zer ikusia duen adinarekin. Tradizioz jente zaharragoari ematen zaio? Nola da hori? Nik lan asko egin dut, bide batez. Oso okupatuta egon naiz, oso lanpetuta. Baiona zuzendarientzat, jakin nahi nuen nola pasatu zen produzioetik superproduziora. Eta Ibe McGregori ze osagaik erabaki zuen zuretzat filme honetan egotea. Nik uste bai El Orfanato eta bai The Impossible hau egin zirela egiteko behar zen diruarekin. Eta bi filmatzeak modu oso intensoan, oso bizian, bizi nituen, bi filmak oso korapilatsuak ziren, batez ere hau, eta film hau, filmatzen hasi ginenean, ez genukan ideiarik ere nola egin, eta modu inkontzientean hasi zen. Espainiar taldearen partetik, ze proiektua ez bai genekien oso ongi nola egin, baina ongi dago egin izana, ze bagenekien. Baina hasieran oso antzekoak izan ziren, oso bizipen intensoak. Pensatu behar da, film honek kostatu duela 30 milioi euro, eta Espainiar film batentzat diru asko dela, baina hau bezalako produkzio baterako askoz oso gutxi da. Estatu Batuetan 2 halako eta 3 halako diru erabiliko luketean. Beraz, bagenekien filmatzea ez zala erraza izango, eta ongi dago mugapenak izatea, ze bestela ez dakizu nun gelditu. Eta horrek behartzen zaitu gauzak beste era batean kontatzera, era kreatiboago batean, ez nez kexatuko. Baina ez daukat inongo eskubiderik kejatzeko. Baina oso antzeko moduan bizi nuen filmatzea. Oso erraza zen. Osagai batzuk bilatzen dituzu lan bat aukeratzen duzunean, lehenbizikoa gidoia da. Eta gidoia oso ongi idatzita zeon, Sergiok idatzia, eta pensatu nuen, bazegoen alako zintzotasun bat, eta inoiz ikusi gabean niretzat, eta gero zuzendaria, nik El Orfanato ikusi ganeukan, eta oso interesgarri ditu zitzaidan, eta aktore gisa beti bilatzen duzu honena. Lan egin dudan zuzendaririk onena, beraz unkitutan egoen harekin lan egiteaz. Eta 3. osagaia behar bada da aita bat antzesteko aukera, urte asko daramatzat lanean, baina ez dut inoiz esploratu bizitzako osagai hori nire lanean. Beraz, alako muturreko egoera batean, eta hor ikasi dut zer dan aita izatea, zure seme alabekiko lotura sendo hori, hor izan nuen lehenbiziko aldiz hori arakatzeko aukera nire karreran. Kaixo, Alexander naiz, Greziako telebistakoa, lan bikaina egin duzu, ikusi dudan filmetik onenetakoa izan datoren ton, eta bigarren ez hemen ikusi dut, Donostian.
Lehen 20 minutuak ezin nituen ikusi, beldurra handia ematen zidalako. Uste dut, atzamarren artean ikusi nituela lehen eszenak. Galdetu nahi dizuet denei, zein beldurri aurre egin behar zenioten filmatzean, eta beldur hori gurekin partekatu nahi duzu, eta Belen, zuk aurre egin behar izan zenionez, hori bezalako egoera beldurgarri bati, itzuliko alzinateke leku berberera. Bueno, itzuli egin gara, Tailandiara, filmatuta gero, ez du beldurrik ematen, inondik ere ez. Gure esperientzia ez baiz zitzaigun ezer gertatu. Film hau Baionarekin hitz egitean gure lehenbiziko baldintza izan zen. Historia hau altzakia da jende askoren historia kontatzeko, hemen ez daudenen historia, funtsean, bertan geratu zirenena. Beraz, ez bildurra ez, bizirik gaude, ez du beldurrik ematen, eta beldurra ematen badu, zirkustantzia bat da. Beldurra ez da aitzakia, hau bezalako proiektu fantastiko batean. Beldurraren inguruan diozunaren inguruan, tsunamiaren inguruko filma da, nik ez nuen ezer... Nik nahi nuen funtsean esperientzia erakutsi, esperientzia hori gehiago da emozionala, intelektuala baino, ze pertsonaia haiek ez baitzuten pentsatzeko gelditzeko aukerarik. Eta horren ikuslea jarri nahi genuen ekintzaren erdialdean, esperientzia bizizaten, eta etxera bidali esplikazio gehiagirik eman gabe. Etxera itzuli ziren, eta argi dago. Bai, badagoela amaieran halako intelektualizatzeko asmo bat, baino pentsatzeko, jendea itzulde etxera pentsatzen filmaz, baino bai eta beren buruaz ere, eta hildo horretan, bai, badu halako ondar intelektual bat, baino batez ere zan esperientzia emozional eta zentzumenena. Kaixo. Mariari galdetu nion, halako gauza traumatikoa munduaren aurrean erakusteko esperientziaz. Terapeutikoa izan alda, ze behar badago jendea bizirik iraunduena, tsunami baten ondoren, eta binbizia duen batek senti dezaken gauza antzekoa. Zuretzat, zeure burua erakustea eta halako galdera zuzenak egitea, ez dakit. Neure burua erakustea, gogor egiten zaiten zutea, espero dut erakusketa batez izatea, baizik eta esperientzia bat partekatzea, esperientzia zehatza izateaz gain, jende asko partekatu genuena, gorputzari dagokionez, itzuli nintzela, esplikaz gaitza dena hitzez, halako sentipen batekin, bizitza, tsunami bat da, batzuk gogorrago dira, beste batzuk gutxiago, batzuek sorte handia dugu eta beste batzuek ez, eta itzultzea kontatzeko ez da terapeutikoa. Nik uste du norbaitek eskatzen badizu, hori da egin dezakezun gutxienekoa. Terapeutiko, hitz hori ere ez dut ongi gainditzea, ez dakit, ni bakarri dakit, historia hau, eman zitzaiola jende bati, emozio eta respeto handiko jendeari, eta bai, familiak esan genuen, hau aitzakia bat izango da, baina ez erakusketa. Ez baitago erakusteko ezer. Han izan ginen, handik irten ginen, ahal izan genuena, egin genuen, denak bezala, eta hoxe egiten dugu bizitzan, baina batzuetan, sensazioak intelektualizatu egiten dituzu eta esatezu hau gogorregia da eta potoloegia da, baina ez, indarra irten egiten da. Eta hori, eta beste gauza asko esplikatzen dira, leku guztietatik, erakusketatik izan ezik, bestela ez nintzateke ni hemen egongo. Zorionak, denei, nire galdera Ewa McGregorentzat da,
Alderik topatzea alduzu hau bezalako paperen, historia personaia baino garrantzitsuagoa den hau bezalako paperen eta Transporting, Bosle, eta zeinetan personaiak beste garrantzi bat hartzen duen, bi horien artean ikuste aldezu alderik. Ez dut uste ados nagoenik. Oso ongi da, nahikoa da niretzat. Gure ikuspegitik. Ari zara personaia antzesten, nik ez dut horrela aztertzen, ea gidoia garrantzitsuagoa den personaia baino, zeren personairik gabe ez baitago aririk, ez? Esan nahi dut, norbaitek film hau ikusten duenean, gehiago ikusten dute drama eta historia, baina beste personaia batzuk antzestu dituzunak nortasun sakonagoa dute, ez baduzu ikusten, ongi dago. Ez, nik uste mutur desberdinak daudela, personaia batekin zer egiten duzun. Saiatzen zara haien zapatetan sartzen, honetan neure ahotsa erabiltzen dut, niregandik hurbilago dago beste egin dituen beste batzuk baino behar bada, baina personaia globala izan behar du edo oso biribildua, oso osatua. Transporting ez hitz egin dugun honetan, jakin nahi nuen, zer geratzen da Rentonena egin zuen mutil hartatik? Bueno, oraindik zuen aurrean nago, Niretzat gauza bera da, ni ez nahi sentitzen oso bestelako. Ez behintzat lanean ari naizenean, oraindik ere sentitzen naiz. Iruditzen zait, lanari ekiten dio dala, green edo indar berarekin, ala espero dut behintzat. Kaixo, zorionak, zuzendariari, antzezlei eta talde osoari, azpimarratuz batez ere argazki gintza zuzendaria, eta bi galdera ditut Baionarentzat. Lehenbizikoa, medioek diote, azken boladako ondamendi film honena dela, baina olatuan zentratu beharrean, zu zentratzen zara alderdi gizakoi eta realista batean. Hartzen duzu Michael Bay baten bidea, edo James Cameron baten bidea, eta nahiago duzu bide zaila erabiltzea. Bide erraza izango zatekeen, proiekzio gehiago izango zuen salmentetan, baina orekatu egiten duzu efektuen gabezia hori. Oso txarra naiz jende horrean ez egiteko. Efektu berezi horiek alde batera utzi. Eta orekatzen duzu nazioarteko antzezle talde batekin. Familia espainiar bat islatzeko planteatu alzenuen inoiz, edo gustatuko litzaizuken bikote espainiar batekin lan egitea, edo horrek mugatu egingo zukeen lortu dituzun 20 milioi horiek finantzazioa? Bueno, galderan erantzunaren zati bat ere badago. Berak, gidoiaren lehen bertsioa espainieraz idatzezun. Sergiok, elkarrizketen 80%
Laurogei inglesezkoak ziren. Une hartan hitz egiten zen, gehien hitz egiten zen hizkuntza ingelesa zen. Merkatua finkatzen duzen den realitatea, eta ez da inerroza lortzea 30 milioi euro Espainiar antzezlekin. Baina ez zitzaidan iruditzen ere, nik nahi nuen familia hori universala izatea, eta esperientzia etzan Espainiarre protagonizatutakoa. Beraz, bilatu genituen antzezleak nazioarteko merkatuan, eta ez dugu kontatzen nungoak diren. Nik etxera itzuli nahi dutke, etxea da referentzia, eta Japonian ari da lanean gizona. Eta antzezleekin esan genien, bakoitzak bere azentua gordez ezan, New Yorkekoa, Australiarra, batak eta bestea Eskoziako azentuz. Ez genuen nazionalitate hitz egin nahi. Oso kontu praktikoa zen, olatuak dena eraman zuen, eta geratu zena personak ziren, eta gu personez mintzatu nahi genuen. Eta galderaren beste partea gutxi gora beraz zeuke urentzun duzu. Badirudi, alako kritika badagoela zure galderan, hobeto zerbizatuko lukeela Espainiar zinema, baina nik sentitzen dut Espainiar filma dela. Baina ordezkatzen du Espainiar zinema merkatu zabalago batean, eta uste dut hori ona dela. Hola, buenas tardes. Sí, para la señora. Kaixo, Belor Andreari galdetu nenion, Mariari galdetu nenion. Zer pasatu zitzaizun burutik hau proposatu zizutenean, eta gero nolakoa izan zen zure lana, Naomi Wattesekin, eta ia lurraldaren batean bat ote zegoen personalegia zena, eta bai aie eta bai beste esan zeniena, hemen ez zerate sartuko. Nirekin harremanetan jarri zirenean, pensatu nun, txispagarria zela, zala broma bat. Konturatu nintzenean, benetan zijoala kontua, konturatu nintzen serioa zela, eta eskatu nuen halako astebete familiarekin ongi pentsatzeko, familia lorrean negoziatu genuen, kontuan hartu behar da une hartan umeak nahiko txikiak zirela, eta ez genuen ideiarik ere nuna egina sartzen, ni bakarrik errepikatu egiten duen, intuitzen dut, hau ez dela gai erraz bat, funtsean eskuzabalak eta konfiantzakoak izan behar dugula. Eta uste badugu, badaudela arrazoiak bertan jarraitzeko, eskuzabaltasuna erabateko izango da, eta konfiantza erabatekoa, eta alaxi izan zen oso hasieratik. Eta Naomirekiko lanari dagokionez, zoragarria izan da, Jotak esan zidanean, Naomi aipatu zidanean, pelikula gero eta azten ari da, inglesez izango da, azkenean Naomi izango da, esan nuen, hau bigarren txantxa da, ez? Naomi da nire antzezle kutxunetako bat, nik ikusten dudan bakoitzen ez dut antzezle bat ikusten dut, murgildu egiten naiz eta ikasten dut, bizitzen dut, beraz, lehenbiziko sentipena izan zen, Belenekin, esan zen, Maria, behar bada, ze topaktu, eta ez, nik ez dut galerazi nahi. Hainbeste profesionaltasuna dagoenean, honena disketo izatea da, baina esan zidan, ez, nik uste dut ongi egon litekeela zuek elkartzea eta hitz egitea, eta hor halako magia bat gertatu zen, hori gertatzen da bizitzan. Noiz, batean hizketan ari zarenean 4 orduz, 15 minutu eman zizkiguten, eta 4 ordu jardun genuen, lehen topaketan, eta konturatzen zara, kontua dala konfiantza eta eskuzabaltasuna bi aldetatik, eta apaltasun sakona. Zeren eta niretzat, nik esan nion gauza bakarra izan zen, hemen nago, nahi duzun guztirako. Naiz eta oso garbi daukadan, behar bada ez duzula nire premiarik ezarteagarako, eta nik uste dut heldu zidala eta esan zidala. Bueno, ikuste zagun nola egingo dugun hau. Eta prozesua izan da zoragarria.
nire semeen intimitateari dagokion hortan, hor bai. Hor pizti bat ikusiko duzu, ez ama bat, ez Maria bat. Esparru horretan izan ere, espero, prestatu, mailegatu dudan eskuzabaltasun hori, terminoak ez daitezela nahasi. Hau da bakarrik film bat egiteko. Zerbait gertatzen zaigun film bat egiteko, besteik ez. Urrengo galdera. Bon Casas naiz. Roxale ia itxua naiz. Retinosis pigmentaria izeneko eritasuna daukat, eta borroka nahi naiz horren kontra. Eta musikaria baino gehiago izan nahi dut, eta zuzendari izan nahi dut. Apagala Luzi Beras izenekoa, lagunen artean ari gara aurrera atera nahian, eta galdera da, film hau potoloa izan dedin, eta egin ahal izan dedin, zeguk erakutsi nahi dugu, posiblea dela, zailtasun guztia gainditu. Eta nik zuzenduko dut, baino denok egingo dugu filma. Eta galdera da, kasti bat egiteko orduan? Nola egingo zenuke? Hori zuzendarean zat. Ukimenez edo? Utziko zenuke zure taldeak esatea, bera, hau ona da, hau potoloa, hau argala, dana batera? Edo idearik bai, iradokepenik nahi? Echame un cable. I'm joking. Yo mira, Nik uste, zuzendari gisa ona dela besteen iritziak aitzea, beti egin dezakezu gogoak ematen dizuna. Hori da zuzendaria izateko luxua, gogoak ematen dizuna egiten duzula, azkenean. Eta hildo horretan, nik mundu guztiari aitzen diot, entzuten diot, bai, prestaketan, hori Mariak esan dezake, Belenek, Sergiok, ongi dago entzutea besteen ideiak eta proposamenak. Ez da izen. Egoera hortan ez naiz jarri, baina azken batean konfiantza kontu bada. Nik zuzendari zen aldetik aholkatzen dizut, segurtasuna izatea eta denei entzutea. Erabaki bat hartu baino lehen. Arratsaldeo, Mexikotik nator, Mariarekin bat nator, Naomiren parte hartzea aparta da, baina familia alorrean jakin nahi nuke nolako izan zen lana, hain integratuak ikusteko. Komentzigarria da 3 haur eta 2 antzezleren talde hori, denok sartzen gara haien abenturan, bizi zuten abenturan, nolako izan zen lana, produkzioa baino lehen, filmatzea baino lehen, 5 haiek familia bakar baten modura integrazite zen, hori zuzendariaren kontua da, berak egin du, hau, nik uste dut berak erantzun behar duela. Nire gauza batek harreta deitzen zidan, Sergiorekin hitz egiten genuen, familiakide bakoitza desberdina da, txikienak fantasia modura bizi izan zuen ura, eta divertagarria da, entzuten diozunean nola bizi zuen tsunamia. Ertainak modu introspektiboagoan bizi zuen, eta Lukas, protagonistagoa dena, ark bizi zuen modu oso praktiko batean. Eta prozesuari heldutasuna handiz ekinez, aitaren eginez. Bazeon gauza bat, personaiez ari naiz, baina, personak ziren. Mariaren personaia, hasieratik pentsatzen dut denak desagertu direla, senarra berriz beti aidabila, eta izaiten genuen azken batean, haien arteko harremana, Maria bihurtu zala Henry zegonean eta Henry Maria. Esan nahi dut, filmak familia horren historia kontatzen duela, baina saiatzen da han gertatu zen guztiaren historiare. Mariak eta Lukasek kontatzen digute hasierako xoka, gero ospitalea iristea eta
ikusten hastea tragediaren dimensioa. Aita berriz, aitaren historia zentratuago dago bilaketan, eta gero sartzen da emozioa aitarekin, eta amaieran dana famili muin horretan konzentratzen da, eta aurre egiten diote Mariaren balizko eriotzari. Hori zen eskema, eta familiaren historia kontatzen ari zaren aldi berean, kontatzen ari zara, inguruan zegoen jende horren historia ere. Komozioa, antolakuntza falta. La verdad es que tengo dos. Arratsaldeon, nik bi galdera ditut, bata Baionarentzat, eta bestea Iban Macgregorentzat. Baionarentzat, aurrekin asmatu egin duzu, oso casting ona egin duzu. Hemen dago Baiona. Uste nuen jaunke horrekin anintzela, ez ara bakarra. Esan nahi dut, oso ongi egon dela umeena, ze Lukasena egiten duena oso ona da. Hemen egon baliz, zorion duen nuke, ez dakit zergatik ezan deitzen Lukas filma. Nire ezan nahiko ona izango litzateke. Nola asmatu zuten, asmatu zenuen aurrak mutilak aurkitzen. Eta Iban Macgregori, zorionak badakizu saria hartuko duen gazteena zarela. Eta galdera da, gazteago zinenean, ea pentsatzen zenuen hain karrera distiratsu bat egingo zenuela. Nik bereiz egingo nuke bi txikien lana eta Tom Hollanden lana. Ze Tom Hollandekin egin genuen lan harremana oso zuzena izan zen, Naomirekin eta Joanekin egin nuen bezala. Oso eskertzekoa zen setean agertu eta ikustea nola Tom Holland, Joan eta Naomi etengabe erronka jotzen zioten elkarritan, nola azten zian bata bestearekiko. Eta oso harro nago ere egin genuen lanaz, pantailan dagoen harremana berentako bizitzan gertazedin ere. Filmaren amaieran elkar ezagutzen ez zuten bi pertsona haiek oso unkituta zeuden eta talde osoa ere bai. Sergio coach moduan ibili izan umeekin, eta umeek emozio, ulertzeko zailak diren emozioak islatu behar dituzte. Orduan hori onzan marrazte lan bat, eta txikiena, gainera Augi Peregas, Simonen egiten duena, agertu zen filmatzen hasi, baina aste pare bat lehenago. Eta oso zaila da, ze ume horiek ez dira antzezleak, orduan funtsean egin dezakezun gauza bakarra da segurtatu historia ulertzen dutela. Nik banekien historia, personai guztiena. Eta orduan ipuin bat kontatu behar diezu, segurtatu ongi ulertzen dutela zer gertatu zitzaien, eta baita gorde dena ez dezatela jakin. Eta segurtatzea ez dutela gaizki pasatuko, ze historia gogorra da, egun asko dira, eta orduan mimoz ere tratatu behar dituzu, helduak bezala, antzezleak bezala, eta haiek benetan arro zeuden hartune bat, arraldi bat hartzen zenean. Gainera uste dut, hirugarren coacha Joan zela, interesgarria izango litzateke, umeekiko zure esperientzia kokatuko bazenu. Ni beti agertzen nintzen handik. Ze kamera filmatzen hastenko zorian dagoenean, ni umeekin egon eta esaten nian, bueno, animo mutila, oain oso triste zaude, Esan behar dut kontu handiz jardun genuela umeekin, eta ez zutela ezein unetan beldurrik izan, ez genitun beldurtu. Orduan, mimo handia izan zen,
ez genuelako gisa horretako jokabidean sartu, batzutan gertatzen da, baina honetan ez. Eta ni azkenean esaten nun, behar bada ez duzu ama ikusiko. Ez dakik uruntagon zure ama, ben, segi. Eta 4 hilabete eta gero pentsatzen nuen, ni deprimitua, bete esaten zian triste zegoela. Eta ezin zirela jun Pristinara igari egitera, baina oso ongi portatu ziratenak, eta familia. Eta nik uste, bai, familia funtzionatzen du 3 umeengatik, ze distiratsuak direlako. Tomek filma eramaten du, darama, bere filma da, bera da aktore nagusia, eta bere sorbalden gainean darama. Eta lan profesional unkigarria zen, eta ni zoratutan egoen, mutil hau hain gazte eta ikasi du Billy Elliotena egin zuen antzerkietan, eta urte betez prestatuta zegoen, beraz antzerkiko disiplina badauka, eta beste bitxikileak, Oakley gazteena, estena batzutan begiratzen nion, eta besoetan naukan, eta benetan negarrez zegoen. Eta improvisatzen zuen, eta eman telefonoa eta horrelako gauzak, ez? Eta negarrez ari izan benetan, eta gero esaten duen, moztu. Eta ez da, bero, tira, guazen futbolea jolastera. Beraz, aktore osona da, zainetan dauka, ezakin nola gertatzen dan. Samuel, bestea, bestelakoa da, baina bestelakoa da, galdera gehiago egiten zituen, Oakleyri begiratzen zitu eta zein zera negarrez, eta esaten zuen. Esan digute negarre egin behar dugula. Baina zergatik ari zara benetan? Benetan ari baizen. Baina horri esker funtzionatzen du familiak. Umeengatik eta denek egin duten lanagatik. Lan berezik gehiago egin behar izan zen, filmatzen hasi baino lehen esaten genuen, orain lanean ari gara, eta orain pertsonaien izenez, deituko diogu elkar, zu Simon zara, zu Lukas, eta aiziran, iuban aiziran, ez, gogoratu nola duen izena. Nik uste ez dakizula inoiz gerta daiteken, itxaropena egon daiteke, espero dezakezu gauzek ongi funtzionatzea, eta ni oso gaztean nintzenean, nire buraz oso seguru negoen, ez nukan beste inongo planik, beraz. Amets egin nuen antzezle izango nintzela, lanarekin, eta horixe bihurtu naiz. Eta Jainkoari eskerrak ematen dizkiot. Ezin duzu irudikatu nola den aurrera begiratzea 20 urtez, ez dakit 20 urte zer dan. 20 urte betetzen ditut lanean aurten. Handiak, lan egin dudan aktore eta zuzendari handiak, ez dakizu nola zen ongi pasatu dudan haiekin, oso arro nago nire filmez. Hori bakarrik amets egin dezakezu, espero izan dezakezu gertatzea, baina tira, esan nahi dut, benetan zorion sorte duna uste dudala naizela. Film txarren bat, eta hemen, baina tira. Galdera bat, Iban McGregorren. Hitz egin dut, aita baten papera antzesteko desiraz, lehenbiziko aldiz izan dut. Eta oso osagai garrantzitsua da nire bizitzan izan ere ni aita naiz. Eta orduan nire harremana nire semeekiko. Eta orduan pentsatu dut nire lanean hori esploratzea, hori izango litzateke gauza natural eta beharrezkoa antzeslea den persona batentzat. Baina esan behar dut, filmatzen hasi ginenean,
ez negoela jada nire familiak motivatua, baizik, ez nuen jada neure seme alabez pentsatzen, oso zaila baizen modu hartan egitea, galarazgarria zelako. Nik familia bat neukan, zinemako familia neukan, eta gure haien argazkiak bidaltzen nizkien menere benetako familiari, eta persona batzuk badut beste familia baten landean, baina hori beste kontu bada. Eta hori ere erabili izan dut, pentsatu dut nire seme alabez, eta egoera zail horretan sartu nintzen, eta horrek motibatu ninduen. Eta Naomirekin duela urte batzuk egin nuen beste film bat, Stay izenekoa, eta bilok paperur bat antzestu genuen, eta oso maite dut, eta respetatzen dutaren lana uste dut aktoresa handienetako bat dela, eta hori izan da motivazioan niretzat. Bigaldera. Iban azaldu du zergatik hartu duzun proiektua, eta galdetu nahi zut zergatik hartu zenuen Iban, eta Monika Bellucci oso pozik zegoela, zegoen, zuk ere bezala filmatu duzu kanpoan, Ibanentzako galdera da. Divertigarri alda, ongi aldago, leku askotan jolastea. Esan duzu ez dala nire... ez izan tipo fisikoaz, hain nintzen karreraz. Zergatik ez zitzaidan gustatuko, Monika Bellucci? Ez, esan nahi. Zergatik suposatzen duzu ez zaidala bere karrera gustatzen? Tira. Ez da ez zaidala gustatzen zait. Aurrera, bai jarraituzu. Pentsatu beharko dut erantzuna. Ez daukat ideiarik. Ibanen izena hasieratik zegoen mahai gainean. Norbait nahi nuen empatizatzea erraza izango litzatekeena. Eta esaten ari dena karreraz, harrigarria da, zen nik ez baitut lotzen Iban Star Wars eta gehiago lotzen dut bestelako karrera arriskutsuago eta europarrago bati. Eta oso hurbil ikusten nuen. Eta egia da, aitarena, lehenbiziko elkarrizketan esan niola. Aizu, antzestu alduzu aita bat, eta esan bai, eta isildu zan, eta esan, bueno, ez dakit seguru. Bai, uste dut Big Fishen, bai, egin nuela. Eta eroitu zitzaidan fazeta hori esploratzea interesgarria zela. Nire gustatzen zait antzezleekin lan egitea, eta ohituta ez gauden fazetetan lan egiten ikustea. Belen Ruedarekin egin nuen L'Orfanaton, eta interesgarria eroitu zitzaidan alderdi helduago hori ikustea. Iban zetorren Ghostwriteretik, eta film hura gustatu zitzaidan. Oso. Bai, Nanny McPheeren bigarren partean ere aurrak nituen. Nik ez dut nire karreraz pentsatzen. Jendeak idazten duenean, egunkarietan, izena eta Hollywoodeko aktorea eta nik esaten dut. Zesan nahi du honek, nik ez naiz Hollywoodeko antzezlea. Film batzuk egin ditut, pare bat bakarrik. Benetan Hollywoodeko zirenak. Ze Hollywood esaten denean, da estudio sistema amerikarra. Eta hartan bi film bakarrik egin dut. Langilena egin dut zine independentean. Eta ez dakit Europarra den, Amerikarra, ez dakit. Nik egiten dut iristen zaizkidan gidoiak, historiak, hori da garrantzitsuena, horrek idatzen nau.
ez dut espero izaten inoiz norbait izatea, halako Hollywood karrera bati jarraitzen dira, niz naiz horrelakoa. Hauek bai, idazten dutenek egiten dute. Historiek harrapatzen zaituze, horrek du garrantzia. Ez badago historia bat, ez duzu lotura emozional bat, eta ez duzu zure lan onena egingo film batean. Mariari galdeturen nion, ea pertsonaia bezain larri egon zen, eta ia zerrendarena, galtzen badiazu zer ez den egia esango dizuet, pelota gorri ezan beharren horia zela, eta denbora luzeseago izan zela. Egia da, Lukasek lanari ekin ziola, zenbait familia berrelkartu zitula, egia da, guraso batzuk etorri zizkiala eskarrak ematera, eta esaten nire zu, bide bat ekarriazu zerbait, pixka bat, eta pertsonaia bezain, pixka bat okerrago nik uste. Jotarekin horretaz ere izan genuen, zein neurritan erakusten den errealitatea, ikusleek esan gabe, zer da hau, ez? Baina lan zaila izan da, gogorra. Egiarekin geratu behar dugu, eta gustatzen zaionari ongi, eta gustatzen zaionari, lastima. Badago egiaren parte bat kontatu ez da ona, parte batean, gorrotagarria, pentsatzen genuelako ez zutela ezertarako balio, eta filmean dagoen guztia, hori esan zen idazuk behintzat, ez ala ezer han gertatu zenarekin, alderatuta. Izan ere, filma nire ikuspegitik, kostatzen zaizu ikustea, eta niri ez, guri ez baizitza egun ezer gertatu. Filma dago muga horretan, egia kontatzen hasten den muga horretan. Nik uste Baionaren lana izan dela, deno sartzen gaitu olatuan, eta filma ikusten sentitzen duzuna da hasierako goxokian sentitzen zena. Baina filmak ezin du 2 egun terdi iraun edo 7 ordu edo. Baina kontatzen den guztia, sentitzen den guztia, egiaren hasiera da. Kaso, Daria Simana ez, Gaiga Argentinakoa, zorionak, eskerrik asko etortzeagatik zinemaldira, galdera Iban Magregorentzat da, haundila ematen dut, baina funtsean ume bat naiz, zure film guztiak ikusi ditu, zure jarraitzaile sutsua naiz, eta ikusten zaitut, esaten da aktoreak bere ikusleen zor zaiela, eta hemen ekarri ditut bai, galdera izango da, ia prentsaurrekoaren ondoren egin ahal izango dugun bai, arrespetatu behar dituzu gainerako jakin nahi nuen, ea errodatu ahal izango dugun prentsaurrekoa bukatuta gero. Kaso zorionak filmagatik, nire galdera Iuarentzat da, lehenik eta ben uste dut oso ongi negar egiten duzula pantailan, ez dakit inoiz esan dizuten, baina mugikorraren unea erdiragarria iruditu zait. Eta gero nire galdera, ze paper falta zaizu egiteko, ze paper nahiko zenuke eskain dezazuten. Film belikoa, drama, musikala, komedia, denetarik egin duzu, orduan, ze paperen zain zaude, une honetan, eskerrik asko. Galdera zaila da, Ez dakit erantzuten, ze ezingo dut erantzun gidoia irakurri arte, nik ez dut neure lana produzitzen, ez behintzat orain arte. Ez dauzkat liburu baten eskubideak film bihurtzeko, beraz, ez dakit zein izango diren paperak gidoi batean irakurri arte. Gustatuko litzaidake malorerena egitea,
Everestena hilozena 20ko hamarkadan, bere bufandarekin eta bere artilezko jakarekin 39 urte zituen hil zenean eta lau seme-alaba zituen. Nik 41 urte ditut eta 4 seme-alaba, eta hori ere laster gertatu beharko du, ze bestela zarregi esango naiz. Historia liluratzen nau eta gustatuko litzaidake haren papera egitea. Film hau gertakari batetik abiatzen da. Galdetu nahi nizun, ez dakit jarraitu dituzun Espainiako azken berriak, izan dira matxinadak Madrilen eta irudiak ikusi dira hemendik kanpo, jakin nahi nuen ia irudi horiek ikusi dituzun eta ze iruditzen zaizkizun protesta horiek. Izango zen nentorren bitartean, 3 egun eman ditut hegazkinetan, eta gehiena galdu dut, eskerrik asko.